tartarekin zulotxo batzuk egiten dizkiogu. Orain, aluminio papelaz estaliko dugu. Itxo gara bera bat, beste inerre. Hojaldrea egitekotan. Jarriko diogu horrela, 3 edo 4 sardexka eta goiara, eta labera goaz 20 minutu 180 gradutan. Bueno, ikusten dezue, badoala ja, gure nasketa ondo, eta oin esan dizue dana, Hor gorde dugun, naztu isuri. Esne dutz hori, erabiliko dugu, esne beroa bota horretik abondo naztu den. Esne beroa botako bat nuen hasieran hemen, leikena da, litekena da, esan duen bezala, bastatitxoa edo grumo gatza. Hola, fina delituko zaigu. Gustan da. Bara, oso ondo isuri. Oingo duguna da, beti, kolatuz, esnea, horrea pasa, ez den kanela zotzik edo limoi azalik, jun. Bale, nahaztu isuri? Oso ondo. Bueno, eta oin geldituko zaiguna da, krema hau, ongi nahaztuta dagoia, hala ere, berriro pasatuko dut, zeatik, koladoretik, eta jarriko dugu zutara irakiten hasi arte. Lapikoan edo kazuelatxoan albotatik irakiten hasten danen, atera egingo dugu, eta ontzi batea, eta gero ja tarta montatuko dugu. Venga. Kari, kolatuko dugu, eta Baixe. Basta. Beti gelditzen da zerbait, horregatik da garrantzitsua, hau, pausua ondo egitea. Oraintxe gatoz. Bueno, atera dugu gure orea, labetik, pixkat tostatuta, hojaldeak irin zapore hori galdu dein. Krema pastelera hemen egin dugu, nahazte desan bezala, kazuelan, da irekitzen hasten janen lehenoko osagaiak, ateratzen dugu, eta hemen zagar batzuk ia zuritu, eta xerratan moztu ditu usurik. Zagarra zulatu dugu, zuritu eta xerratan. Orduan orain, tartea montatza geldituko litzaiguke. Krema gehitzen dugu, tanen sakabanatzen dugu, hori da, eta orain, sagar xerrak alik eta txukunen jartzen jungo gara. Hori da. Horrela hasiko gara. Onduan bestea, usuri jungo da sagar xerra jartzen. Ni bitarten azkeneko sagar hau xerratuko du. Garrantzitsua da sagarrak onak izatea, tarta ona irtetzeko. Beste zapore bat ematen diote sagar hauek tartari. Golden eta hauek ez dioten da ematen. Xerratuko dugu, hauek. Eta hori da, usure idan bezala, biribilen, tarta guztia, inguratuko dugu. Eta azken pauso bezala, tarta hau, nola ja, beko gorea egin daukagun, zagarra egitea faltako zaio orduan, ni pentsate tarta hau, labea daukagun bezala, 180 gradutan. Eta esan dizuedan bezala, ize berorik ez, bakarrik goiko eta berako beroa, nik uste beste 10-15 minutu begiratzen, sagarra eginda ikusten dezuen arte, preste egongo dela. Ikusten dezuen nola bere biltzen egin hau. Hemen jarraituko duguen beste bigarren borobil bat egiten. Oso ondo, hori da. Eta horrela, txugun, lora itxura emango dugu. Holaxe, hori da. Holaxe. Bale, nik uste dut itxuri ondo dago. Bueno, hola, eta hola. Eta orain, esan dugun bezala, guazen, tarta labera sartzea
10-15 minutu arte hori, sagarra egiten den arte, eta orduan bakarrik geldituko zaigu, gainetik nahi dugun mermelada eman, izan daiteke etxen egindako sagarrena, izan daiteke alberre txikuna, mursikana, zuen nahi dezuena. Labera goaz. Bizia, zugeroaren. Ointxe atera berri dugu, gure tarta labetik, ia sagarra eginda, hojaldera eginda genuen, orduan faltako zaiguna da, alberre txiku mermelada gainetik botatzea. Esan dizuedan bezala, bota dezakegu baita musikana edo oso geratzen da etxen egindako sagar mermeladare gainetik botata. Oso ondo izuri, oin zabaldu danen. Hola da, poliki, oraindik bero-bero dago. Zabalduko dugu danen. Gure gaurko sagar tarta. Holaxe, orain pixkat epeltzen utziko dugu, edo ozten, norbera nahi duen bezala. Hau epela ere egia esan oso goxoa gatzen da tarta hau.